2008an sortutako finantza krisia Estatu Batuetan eman zituen lehenengo urratsak 2006 urtean gertatutako burbuila inmobiliarioagatik, eta horrek piztu zuen deritzen hipoteka subprimen krisia. Krisia loditzen joan zen eta Amerikan hain garrantzitsuak diren Merrill Lynch eta Citigroup bezalako banku erraldoiek Lehman Brothers bezala porrotari gaitu ziren. Krisia transformatzeko eta zabaltzeko duen erraztasunagatik gaixotasun arriskutsu baten izaera hartzen ari da, eta bere konponbidea gero eta zailagoa da. Bankuek ez dira dirua uzten haien artean, guztiek meskidatzen dutelako aurkarien osasun finantzieroaz, eta banku zentralek likidazio injekzio masiboak egin arren, inoiz ikusitako diru lehorte garrantzitsuena gertatzen ari da. Orduan, naiz eta askok begibistan zegoena ezkutatu izan nahi, krisia sektore guztietara zabaldu da eta onartu behar da neurriak hartu behar direla. Estas medidas tendrán como objetivo central la movilización a corto plazo de recursos públicos para estimular el empleo. Baina bankuek emandako maileguak ezin dira inerraz bueltatu, gainera langabeziaren ondorioz diruaren itzulera ezinezkoa da. Zein izango te da orduan gure irtenbidea?